ikusi ditugu bada, ekintza dramatiko batean antzez daitezken oinarrizko mugimenduak. Mugimendu bat gutxienez bi zatitan zatit daiteke. Ekintzaren zatitxoak filmatzeko, kuadroa bi edo iru alderditan banatu behar dugu. Horrela, filmazioaren plangintza errazago egingo dugu. Muntaian, mugimendua pantailaren alde batean erakus daiteke. Mugimendua, kuadroaren erdian az daiteke eta baita bukatu ere. Edo kuadroaren alde batean hasi eta beste aldean bukatu. Edo erdi aldean. Edo kuadroaren erdi aldetik hasi. Beno lagunak, hause izan da dena gaurkoz. Seguru nago, gida didaktikoan proposatzen dizkizudan ariketak egiten, ongi baino hobeto pasako duzuela. Aio!